Konponbiderako, elkarbizitzarako eta bakerako unea da. Pasaden maiatzaren lauan bizitako egun historikoaren ostean, parez pare ireki zaigu hainbeste sufrimendu sortarazi duen ziklo luze honi amaiera emateko aukera. Elkarrekin lan eginez, elkarri begiratuz, elkarri entzunez. Ditugun adostasunei lehentasuna emanez eta elkarrekin bidea eginez. Etorkizunari begira jarri nahi dugu, eta horretarako iraganetik datozen oinaze eta min guztiak sendatzea ezinbestekoa da. Bide honetan izan diren eta diren biktima guztiek merezi dute egia, memoria eta erreparazioa. Norabide horretan sakondu behar dugu. Herritar gisa guztioi dagokigu ardura hau geure egitea. Guztiok merezi baitugu elkarbizitzan eta bakean oinarritutako jendarte batean bizitzea. Oraindik bada, ordea, sufrimendua sortzen jarraitzen duen auzi bat, askatu beharreko korapilo bat. 282 euskal preso daude euren senideen gandik 100 edo 1000 kilometrora urrunduak. Espetxean dauden pertsona hauek euren eskubideen jabe izan arren oraindik ere salbuespen neurriak ezartzen zaizkie. Espainiako zein Europako legedien aurka doazenak. Eta presoa ez ezik, senideak bereziki aurrak eta adin nagusiko pertsonak ere zigortzen dituztenak. Bakean eta adiskiretuta bizi den jendarte batekin amesten dugunok giza eskubideen errespetuak batzen gaitu. Jakin badakigu adiskidetza prozesu konplexu bezain beharrezkoa dela, urratxez urratx eraikitzen joango dena. Zentzu honetan, egungo espetxe politika aldatzea ezinbestekotzat jotzen dugu, eta horretarako beharrezkoa da guztion bultzada eta konpromisoa. Lau lehentasun hauek dira, bereziki lehenbailen konpondu beharrekoak. Bat, urruntzea. Asteburu oroz 100 senide 100 kilometro egitera behartzen dituena. Bi, larriki dauden presoak. Egun gutxiko bizia geratu aurretik gaixorik dauden presoek behar bezala hartatzeko eskubidea dute. Hemen eta orain. Hiru. Europako legediak dioen moduan bi estatutako zigorren batuketaren aplikazioa. Eta lau. Lehen graduen aldaketa. Euskal presoek lehen graduan betetzen dute zigorraren 100%, eta hori legearen kontra doa. Espetxe politika hau iraganean kateatuta dago, eta ezoiko lege batean oinarritzen da. Guk etorkizunera begira jartzeko garaia dela uste dugu. Gure ondorengoentzat guri aurrekoak utzi zigutena, baino etorkizun hobea eraikitzeko aukera dugu eskuartean. Etak desagertu den honetan, ez dugu sufrimendu gehiago sortzen duen politikarik nahi. Korapiloak askatzeko unea da, elkarbizitzarako unea. Urteetan sortutako gizarte arrakalak elkarrekin sendatzeko unea. Batu ezin izan garenok batzeko unea da. Orain presoen auzia konpontzeko unea da. Gaur hemen batu garenok orain presoak, dinamikari babesa ematen diogun ezkerraldeko herritarrak gara. Gure ametsarekin bat egiten baduzue, guztioi dei egiten dizuegu urrengo asteetan antolatu diren mobilizazioetan parte hartzeko. Lehena, hemen bertan izango da, Sestaon, irailaren 29an, larun batean, ordu bat eta erdietan Kasko plazatik abiatuta. Halaber, urriaren 20an, Donostiako kaleak txiki ustera animatzen zaituztegu.